Igor Arriola deitzen naiz, Elgoibarko IMH institutuan ikasi nuen eta goi mailako fabrikazio mekaniko zikloa ikasi nuen. Fabrikazio mekanikoko zikloan batez ere jorratzen zen hemen inguruan dagoen industria eta tailerretan antolakuntza eta lanerako ikasgaien hezkuntzan. Ziklo hau aukeratu nuen batez ere hemen inguruan dagoen kultura industrialagatikan eta batez ere familian neukan oinarria eta traiektoriagatikan erdi kontaminatuta noen golako. Ziklo honetatik gehien gustatu zaiena batez ere da tailerrak zuen erlazioa teoriarekin. Hor praktikak teoriarekin zekan erlazioa. Praktikak egin dituen hemen Elgoibarren bertan, enpresa familiar txiki batean, batez ere dedikatzen zen mekanizatu handiak, makina erramintarako bankadak eta kolumnak eta mekanizatzen zituen, eta eskolan emandako batez ere teoria gehienak eta praktikan jartzeko aukera eman ziguten. Gaur eguneko lanerako batez ere oinarri bezala, oinarri sendo bat izan da. Oinarri garrantzitsua batez ere proiektu berrietan da teoria bezala erabiltzeko. Gaur egun Elgoibarko Alkorta Forging Group enpresan nago lanean eta batez ere proiektu berrien kudeaketan eta desarrolloan edo garapenean lan egiten dut. Kliente berriekin atentzioa, proiektuak aurrera eraman eta batez ere kondizioak eta lanerako kondizioak, fabrikazioko kondizioak definitzen. Ikastetxean jasotako formakuntza oso baliagarri izan zait, batez ere oinarri bezala. Ikasketa zabalak zian, teoria asko zeon, baina praktika oso erlazionatuta zeon ematen zen teoriakin. Orduan, oinarri sendo bat sortzen lagundu dit. Gaur egun daukaten erlazioa eskolarekin nahiko sendua da, batez ere gertutasunagatikan, eta izan dituen irakasleak bertan jarraitzen dutelako eta edozein duda eta konpontzeko oso erretza egite zaidelako bereekin kontaktatzea. Nere klasean, uste dut, 24 bi neska zeudela eta gaur egun uste dut, enpresetan aurkitzen den erlazioa ere oso antzerakoa dela. Oso neska maila kantitatez, bajua dago, baina gero kalitatez nik uste dut lan eta egoera antzerakoak dituztela. Nik batxilergoa bukatu nuen bi aukera neuzkan, bat zan ziklo hau egitea eta bestela ingenieritza. Orduan, erabaki nuen ziklo hau egitea batez ere praktikakin zuen erlazio zuzenagatik. Niretzako batez ere lanbide heziketa izan da oinarri sendo bat etorkizuneko edozein lan egiteko. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.